Kaixo ikasleak, gai honetan ikusiko dugu deribatuen erabilera. Eta hasiko gara zuzenukitzailearekin. Zuzenukitzailea dator zuzenean deribatuaren definiziotik. Konturatu nik funtzio bat izan da, honelako funtzio bat, hartzen badut puntu bat, funtzio horrena, a isa ardatzan eta i ardatzan izango da f-an, orduan, dagoela zuzen bakar bat, puntu horretatik pasatzen dena eta funtzioa behin bakarrik ukitzen duena, hemen izango zen honelako funtzio hau, deitzen zaiona zuzen ukitzailea, eta deribatua honekin zerikusia dauka, definizioz. Orduan, hau iaz ikusi zen, eta zuzen ukitzailearen honen ekuazioa ikusi zen zela hau. I berdin fa gehi f'-an isakena. Hau da zuzen ukitzaile horren ekuazioa. Gero, gogoratu behar dugu edo ikusten dugu baita ere hemendik, baina idatziko dugu f'-a hori dela zuzen ukitzailearen malda. Hau askotan erabil. Orduan, bi gauza hauekin, nik hainbat eta hainbat ariketa egin ditzaket. Egin behar dira eta pixkanaka joango gara, baina gogoratu f' lortzeko bidea egingo duguna da hartu funtzioa. Funtzio hori deribatu. Eta lortuko dugu f' isa. Eta gero f' lortzeko ordezkatuko dugu isa dagoen lekuan a jarriko dugu. Eta horrela lortuko dugu f'-a. Hau da bidea, baina nik a hau atera nahi badut eta jakinda malda zein den, askotan isa erabiliko dut a erabili beharrean. Ikusiko duzue adibideetan. Baina zuzen ukitzaileari buruz, hau da jakin behar duzuen gauza bakarra. Gero nola erabili ikusiko duzue adibideetan. Goazen poliki. Adibide hau egingo dugu. Irakurriko dugu. Adierazi beheko kurba honen adierazitako puntuan daukaten zuzen ukitzailearen ekuazioa. Oso garbi izan hasieratik zer bueltatu behar dugun, hau da zer eskatzen digute. Eta kasu honetan konturatzen bazarete da zuzen ukitzailearen ekuazioa. Ze funtziokoa? Honen funtzioarena eta puntu honetan. Beraz, zuzen ukitzailearen ekuazioa eskatzen digutenez, nik lehenengo gauza jarriko dut zuzen ukitzailearen ekuazioa zein den oro har, dela i berdin fa gehi f'-a isakena. Orduan ekuazioa hau idatzi ahal izateko nik behar ditut hiru gauza. Hau, hau eta hau. Orduan pixkanaka joango gara hoiek ateratzen. Ikusiko dugu zein den pixkat egoera. Ikusi egoera da hau. Ni dakat funtzio bat. Kasu honetan errokarratua da, baina berdin dit. Funtzio bat. Eta honelako funtzioa izango da. Eta ematen didate puntu bat. Dela isa berdin -3. Hemen dagoela kokatuta. Eta eskatzen didatena da puntu honetan funtzioaren zuzen ukitzailea izango dela hemengo hau. Eta horretarako beharko ditut hiru gauza. Alde batetik a izango da -3. fa izango dela funtzioan ordezkatuta a hau funtzioan. Eta horrela aterako dugu fa. Eta gero azkenik f'-a. Eta bidea eskeman daukagu. Bagoazen egitera. Alde batetik atera behar dugu a dela -3, fa dela funtzioan ordezkatu isa dagoen lekuan jarriko dugu -3 eta geratuko zaigu errokarratu -3 gehi 12 dela errokarratu 9 dela 3, beraz hau da fa eta falta zaigu f'-a eta horretarako deribatuko dugu eta ordezkatuko dugu. Orduan, f' isa izango da 1/2 aldiz errokarratu isa gehi 12, eta izango zen bider barruko deribatua, baina da bat. Beraz hau da deribatua.
Eta orain, isa dagoen lekuan a jarri behar dugu, eta da -3. Beraz, geratuko zaigu, f'-3 edo a izango da bat zati 2 aldiz errokarratu 9 dela bat zati 6. Bueno, baditugu behar ditugun guztiak ikusi. Hemen daukagu a, hemen daukagu fa eta hemen daukagu f'-a. Ordezkatzen dugu zuzen ukitzailean eta emaitza daukagu. Zuzen ukitzailea izango da i berdin fa dela 3 gehi f'-a dela 6 bider isakena dela isa gehi 3. Hau polita jartzen dugu, izango dela 3 gehi 6 isa gehi 3 zati 6 dela erdia, beraz, i da 6 isa, eta egiten baduzue, gehi 7 zati 2. Hau da zuzen ukitzailearen ekuazioa. Beste adibide hau egingo dugu. Zaten digute, funtzio hau eman da, aurkitu ze puntutan denu zuzen ukitzailearen malda 5 laurden. Oso argi izan behar dugu zer eskatzen diguten. Eta eskatzen digutena da, ze puntutan, hau da, puntu bat lortu behar dugu. Zer dakigu puntu horretaz? Zuzen ukitzailearen malda dela 5 zati 4. Bi gauza oso garbi izan behar ditugu. Lehenengoa da zuzen ukitzailearen ekuazioa dela i berdin fa gehi f'-a isakena. Baina kasu honetan ez digute eskatzen zuzen ukitzailea, baizik eta puntu bat. Orduan, beste gauza jakin behar duguna dela f' puntuan dela zuzen ukitzailearen malda. Eta izan ere, hau da erabiliko duguna. Ze ikusi, puntu bat eskatzen digute. Eta ematen digute zuzen ukitzailearen malda. Hau da, hau. Eta puntu bat eskatzen digute, non hau den 5 laurden. Beraz, nik jakin nahi dut, a non f'-a dela ukitzailearen malda den 5 laurden. Hau da, nik hartuko dut alde hau eta hau, eta aterako dut nahi dudana dela a. Bueno, egin dezagun. Funtzioa hartuko dugu. Lortuko dugu hau lehenengo eta honekin ekuazio bat sortuko dugu. Ikusi, f isa da isa berbi ken bat zati isa. Deribatzen dugu f' isa. Eta izango da, bi isa bider isa, ken isa berbi ken bat, bider bat izango zen, zati isa berbi. Orain egiten dugu goiko eraiketa. Bi isa berbi ken isa berbi gehi bat, zati isa berbi. Hau da, goiko eraiketa egiten, isa berbi gehi bat, zati isa berbi. Kontuz, bi hauek inolan ere ezin dira simplifikatu, ze batuketa bat dakagu hemen. Orduan, horiek ezin dira simplifikatu. Orduan, guk nahi dugu ea zean gertatzen den f'-a dela 5 laurden. Orain, bi gauza egin ditzakegu. Hemen, funtzioan, isa dagoen lekuan, ordezkatu arekin eta berdindu, edo zuzenean landu dezakezue isarekin. Nik a jarriko dut, baina egin daiteke isarekin. F'-a ordezkatzen badugu isa dagoen lekuan arekin izango da a berbi gehi bat zati a berbi. Eta hori izan behar da 5 laurden. Hartzen dugu hemengo ekuazioa eta ebasten dugu. Egiten dut, zatitzen dagoena biderkatzen pasatu, bi aldeetan, eta geratuko zaigu. Lau a berbi gehi lau izan behar da 5 a berbi. Pasatzen lau a berbi beste aldera, geratuko zaigu lau izan behar dela 5 a berbi, ken lau a berbi dela a berbi, eta hori izan behar da lau. Berbia pasatuko dugu beste aldera plus minus errokarratu moduan. Beraz, plus minus errolau izango da a. Hau da, a izango da plus edo minus bi. Beraz, bi puntu daude. Puntua eskatzen badidate, nik eman behar dut bi koordenatuak. Hau da, emango dut a, f, a. Ze aren i koordenatua da fa. Orduan bereizten dut. A bi bada. Joaten naiz funtziora eta isa dagoen lekuan a jarriko dugu. Dela bi berbi ken bat zati bi. Hau da, lau ken bat iru zati bi. Minus bi hartzen badut, f minus bin izango da minus bi berbi ken bat zati minus bi. Lau ken bat
iru zati minus bi, beraz minus iru zati bi. Soluzioa zein izango da? Bi puntu daudela non ukitzailearen malda den 5 laurden eta dira bi iru zati bi eta minus bi minus iru zati bi. Hau da eskatzen dutena.